Ikusi ze paraje ederra ditugun hemen atzean. Karrantzara etorri gara, historia zoragarri bat ezagutzera. Joseba eta Laurita dira protagonistak eta ikusi, Joseba hortxe dago, gure zain. Bazen. Batzu sorlekutik urri. Kaixo, Joseba. Kaixo, Atxaldeon. Arratxaldeon. Bai. Joseba eta konpainia. Bai, ura. Ura, kaixo, ura. Kaixo. Paraje ederra dutzu hemen, eh? Bai. Eta ardiek ere, bai. Bai, ardiek ere. Zer dira, mutur beltzak hauek? Bai, bada Karrantzako ardia arraza eta hauek konkretuki mutur beltzak. Gure asmoa bada azkenean artielearen balioa berreskuratzea. Azken bola hontan errefusa bezala tratatu da eta gu nahi duguna da lehen gaia izatea. Gure artilea eta Euskal Herriko artilea. Beste erabilera bat ematea. Hori da. Adibidez egiteko... Txapelak edo dena lakoa. Txapela dotore hauek, eh? Bai. Nire tamainako ez izango. Agian txikia. Niretzako pixkat handiagoak egin beharko dituzue. Bai. Nik ikusi nahi dut, egiten duzuen lan hori. Bagoaz, tailerrera. Guazen. Bueno, behitu hemen dau Laurita lanean daukagu. Kaixo, Laurita. Kaixo, Zertan ari zara? Iruten. Iruten? Artila Iruten? Bai, Karrantzako artilia Iruten. Nongoa zara zu izatez? Ni Andaluziakoa, Marbeillakoa. Marbeillakoa zara? Bai. Eta primeran egiten duzu euskara? Ez, oraindik ez. Bai. Oraindik. Dagoeneko bai. Eta bizikleta hauek, bizirrueka eta bizikarder. Bai, berez artilea kardatzen du, artilea behitu nola dagoen. Hau da, enbruto esaten den bezala, ez? Hemen egiten dena da, hile guztiak norabide berdinean jarri, eta ateratzerakoan horrela geratzen da. Askoz ere txukunagoa, orraztuagoa. Hori da, orraztuta. Orraztuta. Eta gero ja, iruteko aukera ematen dizu, edo fieltro egiteko, ze fieltroa egiten ditugu txapelak eta. Laurita, eta hau da, zuen katalogoa? Txapelak egiten dugu, dena eskuz egina dira, eta gero egin dugu kusina, eta txanoa, eta barruan goxo dago. Hau sartuko zait buruan, ez da? Laurita? Hau bai. Ze goxotasuna. Artiliak, Laurita, denetarako balio du? Bueno, Ia denetarako. ia. Bikote, eta hau da, aurtengo nobedadea. Bai, behingoz lortu dugu Karrantzako ardien artilea Irutea, modu industrialean. Modu industrialean, lehen aldiz. Bai, hori da, lehen aldiz historian. Eta guretzako erronka polita zen hau eta behingoz lortu dugu eta hemen daukagu. Bikote, zorionak egindako lanagatik. Eskerrik asko, bai.